zer batean, mesu bat idatzeko dugu boli bat batez. Mesu hori bildu, boli bat egazatu, eta itxi, eta itxasora jorteko. Iba, okat, ez dite jo, nastu zer jo, bera, ba. Itxasora, botila bat botako dugu, eh? Botila horretan. Papertxo bat egongo da, eta papertxo horretan, poligrafo batez idatzita, mezu bat egongo da. Bakako ofendizia baina, bidea hori kontua da. Bidea kontua bat egon dago bizantzea da. Zurea, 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 anarkia hori txap. Betzera, zara, organizazioa. Hori da, lider. Hori da, liderra, nik. Irlandarrok, ni naiz behar duzun lider. Gauzu bat ere konbentzen. Irlandarrok, ni naiz behar duzun lider. Mezua ez da txarto ego. Txarkona da, mamitxua, esan zuen. Baina formak. Baina gaur egun, kontenidoak ez da horretan ezik, importatena da kontinentea, imaginea. Postura ez da horrek. Ezkerrekoan da, aurrean, beti aurrean. Eta eskinekoan gaur egun, nizbilin bat mobitzen zurela. Zurela pena, gero bat erazteko, progresismoa, okosak, antzatu. Egunitate, ez da. Egina da, osoa, baina hotza. Egunen batean, jementik, abteran,
klase egin dazuen.